basoan hantxe bizi dira, solas eta jirabiran. Gure janari potioki garriak jaten, eta etengabe abesten. Garrota ditut potiokiak! Garrapatuko zaituzte, bai horixe! Egiten dudan azken gauza baldin bada ere! Inork ez du ankituko gure herriska, eta lasai bizi gara. Gure janari potioki garriak jaten, gu gauta eguna abesten. Potiokiak. Pribatua ez eragotzi. Zede montretan ariote da ziriko. Mesedez, Potiokina. Potiokiek etxea dute bere gotorlekua, eta guztiok errespetatu behar dugu besteen bizitza pribatua. Begira jozue horri. Potioki garria benetan. Utzi dazue, ez dute zer ikusten? Gaixo potiokiak, zer izarete potiokitzen. Tira, amaitu dut. Presnago desagertze truku gaindiezinari ekiteko. Truku zailenetako bat da. Sartu zerbait kaxan. 80 graduko bira eman kaxari. Kolpe batzuk eman. Kaxaren estalkia ireki. Eta tatan, desagertu eginda. Oh, neba, zerbait gaizki egindu dala uste dut. Nor da bilor? Zer dela eta ari zarete barrez, erantzun. Tira, guk zure truku berria baino ez genuen ikusi nahi, Ziriko. Oso truku barragarria, Ziriko. Kaxa iriki eta hortxe dago oraindik sartu duzuna. Jakizuen neuk nahi izan dudalako atera zaidala gaizki. Nahi dudanean egin dezaket ondo desagertze trukua. Baina, Ziriko, ze uste duzu ergela garela, ala? Kea baino ez baita desagertu haizu. Nahi duzunean egin badezakezu egintzazu orain. Bai, egintzazu! Hori nahi baduzue, sartu barrura. Kaxan sartu, 80 graduko bira eman, kolpe batzuk jo, ireki estalkia. Nine potioki maiteak segertatu da! Ondo altzaudete denok! Niri etzai gustatzen kontakatilu izatea, baina Zirikok bere truku zentzugabeetako bat egin berri du. Ez da zentzugabea! Desagertze truku gaindiezina da. Meltxor bikainaren liburuan irakurri dut, potioki aita. Meltxor bikaina esan duzu? Ikaragarrizko labirinto handi baten barruan bizi dela irakurri dut bere liburuan. Ez dituela bisitak atsegin. Eta labirintoko nagusi deitzen diote. Atxu! Meltxor naiz, labirintoko nagusia. Azti guztien artean aztirik bikainena naiz. Desagertze truku gaindiezinaren asmatzailea naiz ni. Aiene, Meltxor bikaina oso gaizki sentitzen da. Atxu! Begi polit, non zaude? Hemen altzaude begi polit, oso gaizki nago begi polit, eta dena Meltxor bikaina naizelako. Izuturik nago begi polit. Ez du inork jakin behar, txikia eta gaixotia naizela, berpizten lagunduko didan norbait behar dut, zeharo sentatuko nauen norbait alegia, biozoneko norbait behar dut nik, ez oso ondia. Potioki aita behar dut nik. Atxu! Aspaldian, mutiko baino nintzerean, maisu maltzuraren gandik ies egin nuen eta basoan galdu nintzen. Erdi hildanengoela aurkitu ninduen Potioki aitak eta bere botika berezia eman zidan. Ai, Potioki aita maitea. Mezua bidaliko diot berehala. Ez dituen nire trukuak oso atsegin ere, baina berdin dio. Basil, non sartu zara? Hemen zaude, Basil. Hartzazu mezu hau eta eramaiozu Potioki aitari mesedez. Etzazu denborari galdu? Eta beste gauza bat, Meltxor bikainaren laguntzaileak animaliak dira. Oso interesgarria, Ziriko.
Eta badakizu, Pottoki aita, bere mezuak uso mezularien bidez bidaltzen ditu. Baina, zer da hau, mezua niretzat? Pottoki aita maitea zu ondo egotea espero dut, ni berriz gaixo nago eta laguntza behar dut. Hemen duzu labirintoa zeharkatzeko mapa. Zure zain, Meltxor bikaina aztia. Kontxo, Kontxo, Meltxor bikaina ezagutzen duzu, Pottoki aita? Tira, nik ezagutu nuenean Meltxor barregilea zen Ziriko. Pottoki aitak ezagutzen du, Pottoki aitak ezagutzen du. Aizu, Pottoki aita, desagertze truku egiten ikasiko dut. Goazen lehen bailen. Sentitzen dut Ziriko, Meltxor oso gaixo dago eta bakarrik joan beharko dut. Gainera, ez ditu bisitak atsegin. Baina, Pottoki aita, mesedez, ona izango naiz. Ziriko, bakarrik joango naiz. Ekipajea prestatzera noa. Agur, ene Pottoki maiteok, zintzoak izan eta lan egin. Agur, Pottoki aita! Katx, itxaron, Pottoki aita, opari hau zeraren zata, Meltxor, zera... Meltxor bikainarentzat! Sentitzen dut, Pottoki aita. Agur, Ziriko, agur denok. Agur, Ziriko, aizu, norazoaz? Kaka, harrapatu egin haute. Zera, Pottoki aita zaintzera noa, motz. Argi eta garbi esan dizu Pottoki aitak bakarrik joan behar zuela, Ziriko. Badakit, baina joan beharra daukat. Meltxor bikainak nire laguntza behar duta. Eta labirintoan galtzen bada, hobeda ni ere joatea. Sinez gaitza da Meltxor hori ni baino bikainago izatea. Egiaztatzera noa lagunok. Meltxor bikainaren janari ere bikaina izango da. Pottoki aita zerritu egingo da. Agur, jakintxo! Baina, itxaron! Ondo zebilek azraen, bai, makila magikonek Pottokinozko gorrien garaino eramango gaitik. Eta hortuan... Aha! Pottoki usaina zagok! Hemen dago labirintoa. Eskuinera eta ezkerrera. Honik joango naiz. Eskuinera eta ezkerrera. Ea laster iristen naizen, nene ba. Kaixo, Meltxor! Atxu! Ongi etorri, Pottoki aita, ongi etorri! Ozen nauzu berriro ikusteak, Meltxor. Enekien gaixo zeundela. Atxu! Oso gaixo nago. Azkenean, Meltxorren labirinto ospetsua. Meltxor bikaina ikustera noa. Oi! Lehenengo trukua, ze otera. Uai, laguntza! Lortu egin dut, Meltxor bikainaren etxean nagoela uste dut. Labirintoan gaude, aizue eta galtzen bagara zer. Pottokiña, una etorri baino lehen pentsatu behar zenuen horretan. Aizue, itxaron! Tira, galduta gaudelakoan nago. Non daude zamorra urtiñoiek? Ez dakik nola gorrota ditudan karraskari oiek. Aizak, baina non arraio gaude? Auskaloz! Hei! Pentsa dezagun, nortik joan ezkero gaizki, nire ustez beraz hemendik. Aizue, itxoidazue! Nire oiak! Mendekatuko naiz! Leku berean gaudela uste dut. Esan dizut, zergatik ez didazu inoiz entzuten, Pottokiña. Katu memelo alena! Zertan ari aiz! Ezin dugu hemendik jarraitu. Ez da hortik ere. Ez duzu irterarik ez! Arratoi urtiñoiek! Atxu! Bizkor, Pottoki aita, bizkor. Harrigarria dan botika egiteko aziak hemen sartu ditut. Barkaidazu, Pottoki aita, nik. Zera. Baina, Ziriko, zizan dizut nik. Meltxor bikainari daizketan, norra usartu da nire gelan sartzen. Atxu!
Ziriko izeneko potjokia da, barkamena eskatu behar dizut. Ixo, Meltxor bikainaren labirintoa gaindiezila. Atxo! Zu altzara Meltxor bikaina. Gureak ditu, Azrael! Aldekin diteko, ezin diat jasan, ezin diat jasan! Potjokiok, zertan ari zarete zuek hemen? Potjoki aita, Gargamel kuriatzetik dator. Agudo eskutatu behar dugu. Eta nor da Gargamel hori? Bizko Ziriko, eskutatu! Zu etzara Meltxor bikaina, ikaratuta zaude. Harrapatuta, eta orain zure lagunak harrapatuko ditut. Ez zaituzte eskutatu, makila honen bidez aurkituko zaituztet. Meltxor, egintzazu zerbait. Aizu, Gargamel jauna, utzi bakean nire gonbidatuak, mesedez. Norkitz egin du hemen? Atxu, nizan naiz. Aizu, norra raio zara zu ergel hori, erantzu idazu. Ni Meltxor naiz, Meltxor bikaina. Zu bikaina? Txikiegia zara horretarako. Arrazoi osoa duzu, Gargamel jauna, bai hori nien naiz bikaina, txikia eta kaixotia baizik. Bosta xola niri nolakoa zaren, non daude usain txarreko potjoki hoiek? Kaxa horren barruan jaun hori. Barruan sartu eta bira egin ezkerrerantz, lau aldiz jo eta estalkia ireki, agur desagertu egin da. Harrapatuko zaituztet, egingo dutan azken gauza modo ere. Atera egin zait, potjokiak zatozte lasai. Meltxor! Lortu egin duzu! Desagertze truku gaindiezina! Eskerrik asko, potjoki aita, zuke mandako botikari esker zehar osatuta nago. Hartu Ziriko, zuretzat da, hauxe da nire trukurik onena. Bai, benetan? Zenuen hau espero!